Que eso bideo honetan azalduko dodana izango da zelan egin behar den laugarren ariketa, eskratzeko laugarren ariketa. Orduan, begiratzen baldin badozue Moodlean, ikusiko dozue PDF hau daukazuela, eta egingo duguna izango da PDF-an agertzen dena jarraitu azaltzeko zer egin beharko dozuen. Jakiteko. Orduan, lehenengoz beti bezala irekiko dugu Scratch, zeuen ordenagailuetan badakizue zelan irekitzen den Scratch. Eta, bueno, badakizue nire Scratch zeuen Scratchekin konpartuz apur bete ezberdina dela, baina, bueno, nik uste dut moldatuko garela gauzak egitean. Eta nola hemen dago dantan ingelesez eta asignatura da euskaraz, jarriko dut hemen agindu guztiak euskaraz. Eta orduan, irakurtzen baldin baduzu PDF-a, esaten digun lehenengo gauza da aukeratzeko nahi dugun eszenatokia eta nahi dugun pertsonaia. Hemen agertzen da. Nahi duzun objektua eta agertokia erabil dezakezu ariketa hau egiteko. Orduan, nik egingo dodana, izango da, bueno, lehenengo eskenduko dut katua, orduan ez dago ezer eszenatokian, ez dago pertsonairik. Orduan, lehenengo gauza, aukeratu atzekaldeko bat. Eta nire kasuan fantasiaskoren bat aukeratuko dut, kasu honetan, witch house deitzen dena, dela sorginaren etxea. Eta pertsonai moduan, bi pertsonai agertuko dira, eta oker ez banago hirugarren bat gero jarri beharko duzue zuek. Erabiliko dut fantasiazko bat, eta kasu honetan erabiliko dudana izango da witch, dela sorgina ingelesez, eta momentuz pues, hor kokatuko dut, berdin da non kokatzen duzuen. Bueno, eta badaukat eszenatokiarekin ez dugu ezer gehiago egingo, eta badaukat nire pertsonaia. Bueno, eta irakurri beharko dugu zer den eskatzen digutena. Orduan, lehenengo esaten du. Bere gainean klik egin ondoren, hau da, objektuaren gainean, kasunetan nire sorginaren gainean klik egin ondoren, zure izena galdetu beharko du. Ondoren, eta bi segunduz, ondo ulertu badut, zure izena da, esan beharko du, eta jarraian esan dio zuen izena segundu batez. Orduan, azken finean berak egin beharko duena izango da galdetu gure izena. Eta horretarako begiratu beharko dugu, noiz bere gainean klik egitean. Orduan, gertaera da pertsonai honetan klik egitean. Eta zer egin behar du? Egin beharko duena izango da galdetu izena. Orduan, sentsoreak beitu, hemen, kasu honetan lan egingo dugu sentsoreekin parkatu eta aldagaiekin baita ere, bueno, eta birpasatuko ditugu aurreko praktiketan erabilitako elementu batzuk ere. Orduan, galdetu nola duzu izena. Eta orain, itxuran, esango du esan. Ondo ulertu badut, zure izena da, eta oker ez banago esaten du bi segunduz, eta gero beste segundu bat esan berriro kaixo ez. Eta hemen zer jarri behar dugu. Claro, galdetu nola duzu izena eta itxaron, ikusiko duzu orain zelan ateratzen da leku bat non guk gure izena jarri behar dugu. Eta zer gertatzen da sartzen dugun horrekin? Ikusiko duzuenez eta gastu zait programa bat irekitzea hori azaltzeko. Hau,
A ver, ikusiko duzuenez izango da urrengoa. Imagina ezazue hau dela gure ordenagailuaren memoria. Memoria osatuta dago leku ezberdinez. Eta, karo, galdetzen diguten sorginak izena eskatzen digunean egingo dugu programak egingo duena izango da gorde lekuren batean guk emandako erantzuna. Ikusiko duzu. Erabiliko dut hau eta erabiliko dut Scratch baita ere. Claro, nola duzu izena? Hori dago sentsoreetan eta orduan badago leku bat dela izena dela erantzuna. Orduan, nik jarriko dut hemen erantzuna ikusteko. Bale? Orain, ondo ulertu baldin badut zure izena da bi segunduz, esan zure izena segundu bat. Bale, eta orduan, egingo duguna izango da ejekutatu programa zuek ikusteko zer gertatzen den. Beitu, pertsona honetan klik egitean. Ikusten duzu zelan zabaldu den leku hau. Eta zer gertatzen da? Hemen, gordeko dala, guk idazten duguna, adibidez, nire izena, Carlos. Eta, sakatzen dut, ondo, lertu badut zure izena da, ai, kaixo ez, Carlos, parkatu. Carlos. Berriro egingo dugu ikus dezazuen ez. Pertsona honetan klik egitean galdetu nola duzu izena. Eta badago leku bat deitzen dela erantzuna. Nola ja erantzun dut behin, gordetzen dugu iko tamaina jarriko dut. Eta ikusiko duzu berriro. Baina azaldu nahi nuena izaten zen hau. Galditzen duenean sorginak zein den zure izena eta guk idaztean badago leku bat memorian deitzen dela EEP itxaron. Deitzen dela erantzuna. Eta zer gordetzen da memoriako leku honetan? Gordetzen dena da sartutako izena, adibidez, lehenengo sartu dut Carlos, pues, orain, erantzuna barruan dago beti idatzita Carlos. Aldatzen baldin badugu, pues beste bat egongo da. Eta orduan, zer gertatzen da ordenagailuak idatzi behar duenean erantzuna, emetik hartzen duen datua. Sorginak esaten duenean, ondo ulertu baldin badut, zure izena da, itxaroten du bi segundu, eta orain zure izena esan behar du, nondik hartzen du zure izena, emetik, eta erantzuten du zure izena da, Carlos. Orduan, hori da, azaldu nahi nuen lehenengo gauza, eta gauza importantea da. Claro, imagina zazu egiten dugula klik berriro. Nola duzu izena? Federico. Sakatzen dugu. Ondo ulertu badut, zure izena da, izan beharko San Federico. Ah, hori da, aldatu da, Federico. Bale, orduan, hau da, programan egin beharko duzuen lehenengo gauza. Gero, memoriarekin jarretuko dugu lan egiten, baina hori gerorako. Jarretuko dugu orduan PDF-en irakurtzen, haber eskatzen digutena, eta esaten du. Esortu gidoi txiki bat objektua teklatuko geziekin mugi dadin eta sartu pertsonaia berri bat. Bale, lehenengoz, mugitzeko. Hori, badago praktika, aurreko praktika batean egin da, orduan ezen duke inolako problemarik euki beharko hori egiteko. Gogoratzen baldin baduzu, gertaeretan zegoen tekla sakatzean eta guk aukeratzen dugu zein tekla. Adibidez, gora agesia sakatzean zer egin nahi dugu gure pertsonaia gorantza mugitzea. Gogoratu, gorantza mugitzeko mugimendura joan beharko ginateke eta vertikalean mugitzean beti mugitzen gara i norabidean. Orduan, zer gertatuko da nik sakatzen baldin badot gora agesia nire pertsonaia gora joango dala. Berriro,
Gertaerak. Imagina ezazue, orain nahi dodana dela, behera joatea, behera gezia, zer egin beharko genuke. Kasu honetan, vertikalean mugitzeko berriro mugimendua, eta mugimendua nola izan behar da? Vertikalean, i. Baina orain jaitzen nahi dut, igotzeko 10 unitate positiboa baldin bada, hau, negatiboa izan behar, minus 10. Eta orain sakatzen baldin badot, behera gezia bai. Hau sakatzen baldin badot, behera gezia sakatzean, behera mugitzen da. Ez dakit noraino, mugi dezakegu, nahi duguna hainbeste, bueno, ez daude mugak. Bueno, eta gauza bera egin beharko genuke horizontalean, baina badakizu horizontalean dela x aldagaiarekin. Eta orduan, gertaera izango zela hemen. Eskerrera gezia eta jarriko dugu beste bat izango zela, izango dala eskuinera gezia. Vale, oso ondo. Badakizue horizontalean mugitzeko x erabili behar dugula. Beti eskuinera mugitzen garenean zenbakiak positiboak. Eta ezkerraldera mugitu nahi baldin badugu, zenbaki negatiboak, horrazegatik hemen mugimenduan jarriko dugu aldatu x, zuek agian deko zu x aldatu ez dakit, 10 unitate, eskuinera joateko. Eta orain, ezkerraldera juteko, egin beharko genuke, izango zen jarri minus 10. Bale? Eta orduan, jagesiekin gora, bera, eskuinera, eskerraldera mugitzen da gure pertsonaia. Bueno, eta momentuz hori izan da, hori da lehenengo zatia. Orain esaten digute, beste pertsonai bat, parkatu, sartzeko. Eta orduan, sakatuko dut hemen, eta hombre, politena izango da, dandana, erlazionatuta egotea, erabiltzen dozuen esenatokia erlazionatuta pertsonaiekin. Eta orduan, nola ja erabili dut fantasiazko elementuren bat, pues bilatuko dut beste elementuren bat fantasiazkoa dena. Beto, The Wizard Toad, azken finean da, erabiliko dudana, bueno, ez da igela, da apoa. Eta kasu honetan honelakoa da. Wizard da sorgina, baino arra kasu honetan. Wizard adibinoa edo magoa, magoa, bai, izango zen izen oberen euskeraz. Bueno, eta orain ikusiko dugu, aber zer eskatzen digun, parkatu, arratsaldea da eta erdilotan nago. Zer esaten digun PDF-ak egiteko. Bandera berdea sakatzen den momentutik aurrera, lehenengo objektuak begarrena ukitzen duenean, kolorez aldatu beharko du, eta ukitzen ez badu hasieran bezala mantendu. Momentuz hori, gero esaten du, gainera lehenengo objektuaren tamaina murriztu egingo da bigarren objekturainoko distantzia txikitzen denean. Hau komplikatuagoa da, baina lehenengo zatia ez da inkomplikatua. Zer nahi dugu? Nahi duguna, egin nahi duguna da, sorgina, gure bigarren pertsonai hau ikutzean, nahi dugu pertsonai honen, bigarren pertsonai honen kolorea aldatzea. Bale? Noiz arte? Pues ikutzen duen bitartean. Gero ikutzen ez duenean, jatorrizko kolorea hartu beharko du. Orduan, alde batetik lan egin beharko dugu, bueno, gertaerekin, zesaten digu, bandera berdea. Ikutu eta gero, kontuz, begiratu orain zein den markatuta daukadan pertsonaia. Orain, egingo dudan programazioa da apo honentzako, ez sorginarentzako. Horrezegatik, kasu honetan, programatu behar dut hemen. Eta esaten dit, bueno, galdera egin beharko dodala.
ea apoa edo sorgina ikutzen ari den apoa. Orduan, erabili beharko dugu sentsore bat. Eta izango da apoa sorgina ikutzen ari da eta kontrola izango da. Baldin eta apoa sorgina ikutzen dago, baldin badago, orduan bere kolorea aldatu beharko du. Eta orduan kolorea zeinekin aldatzen zan, honekin itxurarekin, bazegoen bide bat non aldatu kolorea 25 unitate. Eta gero, esarri kolorea, bestela, ez badago ikutzen, esarritzeko kolorea holan. Bale, orduan, eta hori, zenbat aldiz? Pues, suposatzen da hori egin beharko genukela, etengabe. Orduan, beitu, baldin apoa sorgina ikutzen ari da, orduan aldatu kolorea. Bestela, jarri jatorrizko kolorea. Eta hori bakarrik bandera berdea ikutzen baldin badugu. Ikusiko dugu haber funtzionatzen duen. Nik hurbilduko dut sorgina eta gure apoa ez aldatzen kolorez. Zergatik, ze ez dut bandera berdea sakatu oraindik. Bakarrik egin dudana izan da mugitu. Orain, sakatuko dut bandera berdea. Aber zer gertatzen dan. Sakatzen dut. Eta hasten da kolore aldatzen. Noiz arte, ikutzen ari naizen bitartean, bere kolorea aldatuz joango da. Baino, kentzen baldin banaiz, bueltatzen da jatorrizko kolorera. Berriro. Atzera. Claro, baina, bueno, hau da egin dugun programazio bat gure apoarekin. Ikusten baldin baduzu, hemen erantzunean ez dago ezer jarrita. Zergatik, ze ez dugu klik egin sorginaren gainean. Egingo bagenu, klik bere gainean, nola duzu izena? Fernanda. Sakatzen dugu, ondo lertu badut zure izen da Fernanda, hori txarto egiten du, aldatu beharko zuen, ez dakit zergatik. Aber, begiratuko dugu. Nola duzu izena, egingo duguna agian, astu zait, kenduko dut hau emetik, eta ziurazki zentsoreetan egongo da, erantzuna aldatzeko... Agian bestera batean egin dezaket. No, hau da izenarekin lan egiteko erabiltzaile izena izango zen. Egingo dugu. Ez, badakit non dagoen akatsa. Kenduko dut hau, kenduko dut erabiltzaile izena. Karo, esan, karo, hemen jarrita dago beti Carlos jartzeko. Ez, zer jarri behar dugu? Jarri behar dugu? Erantzuna. Karo, klaro, klaro. Ei, ze gogoratzen baldin baduzuenik esan dut. Badago memorian leku bat non gordetzen duen guk erantzuten duguna. Guk erantzuten baldin badugu Carlos, orduan gero bueltatzen digu erantzuna. Eta ez naiz konturatu horretaz. Orain bai dagoela ondo. Parkatu, okertu egin naiz, baina orain begiratuko dugu aberdan dana ondo funtzionatzen duen. Klik egingo dugu. Nola duzu izena, Carlos? Ondo lertu badut zure izena da. Carlos, claro, erantzunean dagoelako gordeta, imagina ezazu egiten dugula klik berriro. Federico.
Ondo ulertu badut, zure izena da Federico. Hori da, orain bai dagoela ondo. Vale, eta gora gezia ondo funtzionatzen duen, bera gezia ondo funtzionatzen duen, eskerraldera ondo funtzionatzen duen, honek bebai, nola bandera berdea sakatuta dagoenez, hurbiltzean apoak aldatzen du bere kolorea, eta urruntzean bere kolorea ez da aldatzen. Eta orain, bi gauza falta zaigu eta gero beste gauza batzuk zeuen kabuz egin beharko duzu. Egingo dugu lehenengo simpleena dena, aldatuko dugu azalpenaren ordena apurtxu bet, eta gero komplikatuena dena gerorako. Izango da, bigarren objektuaren txako programatxoa. Hau da, kasunetan apoaren txako. Bandera berdea sakatzen den momentutik aurrera, A tekla sakatu arte itxoin behar da, eta ondoren zerbait egin beharko du, nahi duzuna. Eta hori, A sakatzen den bakoitzean egin beharko du. Orduan, egin beharko duena izango da, tekla berdea sakatuta baldin badago, A tekla sakatzen baldin badago, orduan, zeozer egin, nahi duguna. Bale, orduan, hau da berriro, hemen daukadan programazioa da sorginaren txako, gero aldatu beharko dut berriro. Baina orain programatu nahi dut apoaren txako eta oraindik programa martxan dago, arazoak ez izateko geldituko dugu. Eta esaten dit, bandera berdean sakatzean pink bandera berdea sakatzean berriro. Eta egin beharko duguna izango da, baldin eta asuntua da, tekla, A tekla sakatzen baldin badugu, eta hori sentsoreekin kontrolatuko dugu. A ber, zein den. Ertza, huitz, no, zagoaren erakuslea, erantzuna, hemen. A tekla sakatzen baldin badugu, orduan egin beharko du zeo zer. Eta gauza bat, ondo hobeto ikusteko egingo dodana izango da lehenengoz, aldatuko dut posizioz apoa. Eta izango dut mugimendua joateko posizio horretara. Hasieran. Beti bandera berdea sakatzen dudanean, apoa kokatuko da leku horretan. Eta A tekla sakatzen baldin badut, orduan egingo duena, ez dakit hemen kokatu, edo itxaron, gauza bat aldatuko dut, hau egingo dut. Kokatu hemen, edo ez, edo itxaron, a ber, que la estoy liando. Segundo bat, hemen jarriko dugu. Eta zer nahi dugu? Zeo zer egitea, tekla sakatzean. Eta orduan egingo du, nahi dugu da, nahi dudana egitea da, bi gauza mugitu, baino mugitu 10 aldiz. Errepikatu 10 aldiz. Mugitu zer? 10 pausu. Epe, 10 pausu. Mugitu 10 pausu, eta leku aldatzen den bakoitzean nahi dudana da bere itxura aldatzea, urrengo tankera hartzea. Eta ikusiko dugu aber zer gertatzen den tekla berdea sakatzean lortu nahi dudana lortu dudan. A ber, jarriko dut hemen, bale? Sakatzen dut. Eta orain, A, sakatzean, orduan egin beharko zuena ez du egiten. Uste dut falta zaidada instrukzio bat dela betirako. Betirako kontrola. Edo betirako edo etengabe, bai, a ber orain,
Bandera berdea, sakatzen dugua. Eta hemen dago arazo bat, zeba dago gauza bat, bere lekuan ondo kokatuta ez dagoena. Jarriko dut hemen, jarriko dut hemen. Aber orain, geratzen dugu programa eta egiten dugu hau. Eta orain, atekla. Ikusten duzu ezelan egiten duen, mugitzen da aurrera, hori egiten dudan bakoitzean. Eta bandera berdea berriro sakatzean, bueltatzen da ona. Baino agian, gustatuko litzaidakena izango da, mugitu pausu bat, eta egin 10 aldiz. Zenik uste dut politago geratuko dela. Geratuko dugu, sakatuko dugu bandera berdea, mugitu bat pausu, urrengo tankera, ez da ondo geratzen, eta ez daki zergatik. Mugitu, mugitu. Etengabe, honek arazoak ematen ari da, itxaron, eh? Aber zelan geratzen dan azkenean. Bandera berdea. Ah. Mugitu 10 pausu. Ah. Vamos a ver, es que ez dut lortzen, lortu nahi nuena. Ah. Ez, hau emetik atera behar da. Argi dago, hau dago holan, hau dago holan, eta hau holan. Bandera berdea sakatzean, ah. Ah, hau da. Hau zen nik nahi nuena. Baino, errepikatu mugit pausu bat mugitzean zer egiten du. Osa. Claro, oso astiro doa. Ez jarri beharko dugu, arazoa dago pausuekin. Pausuekin mugitu 20 pausu. Vamos a ver. Ei, hau asko sobeto. Eta hau, errepikatu 5 aldiz, aber holan, ondo geratzen zaigun. Ai, errepikatu behar dugu. Vamos a ver. Orain. Gusten duzu, orain ondo dagoela. Vale, orduan, ja egin dugu, egin behar genuena apoaren txako. Orain, nik adibidez sakatzen baldin badot sorginean, nola duzu izena? Saulo. Ondo lertu badut, zure izena da Saulo. Dela erantzunean dagoena. Mugitzen, mugi dezaket sorginean nahi dugun beste. Leku batera eta bestera. Gero hemen jarrita dago. Apoa. Sorgina ikutzen baldin badago, kolore aldatzen da. Eta ja, bakarrik, egin dugun azkenengo gauza izan da. Gauza bat, A tekla sakatzen baldin badugu, eta hori egiten ari naiz, eta ez badugu bandera berdean klik egiten, ez da ez gertatzen. Baino bandera berdea klikatzen baldin badugu, orduan A sakatzean mugitzen da, gure apoa. Bale, eta orain falta zaigu azkenengo partea, eta nik uste dut bideoa luzatzen ari dala gehiegi, orduan utziko dugu hemen, eta falta zaigun azkenengo partea egiteko, aprobetsatuko dugu hemen egina daukaguna. Bale, orduan, nahi badezue, gogoratu, noizbeinka eskratz, ez dakigu zergatik Windowsekin arazoak dituela. Egiten dozuenean zeo zer, adibidez zatitxo bat, zatitxo hau, edo beste zatitxoa, edo sorginarekin, zatitxo bakoitza egitean funtzionatzen baldin badu gorde.
programa. Noiz behinka izten da bat batean, eta ez dakigu zergatik, eta agindako lan osoa galtzen da orduan. Orain nik gordeko dut fitxategia, gordeko dut ordenagailuan, eta jarriko dut, pues jarri nahi dozuen izena, gorde zuek ezagutzen dozuen karpeta batean, adibidea. 0 lau. Eta gorde. Bale, badaukagu gordeta, atera gaitezke, eta badago. Eta geratuko dut bideo hau, eta falta zaigun gauza bat dela lehenengo objektuaren tamaina, hau da, sorginaren tamaina murriztu egin behar da apoaren gain bigarren objekturainoko distantzia txikitzen danean. Hau da parte komplikatuena, hori azalduko dut urrengo bideoan, holan bideo hau ez da luzea izango. Venga, urrengora arte.